Kasunetan daukagu funtzio baten grafikoa, eta eskatzen digute kalkulatzea definizio eremua, maximo eta minimo erlatiboak, eta noiz dan gorakorra eta noiz dan berakorra. Jakiteko definizio eremua zein dan, fijatun bigara, ber, zeintzuk ekizetan dagoen grafikoa marrastuta edo zeinetan ez. Argi dago grafikoa azten dela minus lau puntuan. Minus lautik minus bira ez dago arazorik, baina minus bi puntuan hor asintuta bat dago. Hau da, adar bi hauek ez dira elkartuko inoiz. Vale? Beraz, minus bi puntua ez da sartzen definizioaren moa. Gero, minus bitik zerora marra hau dago, eta zero puntuan bai eskerretik eta bai eskumatik adar biak amaitzen direnez borobil zuri batean, horrek esan dau 0 puntuan ere ez dagoela funtziorik. Eta gero, 0-tik laura ez dago arazorik. Minus lau eta lau puntuetan puntu baltza denez funtzioa dagoela, esan nahi da, orduan, definizioa da, tarte, itxi hemen, minus lau, minus bi parentesia, bil, minus bitik 0-ra parentesia, bil, 0, lau, itxi hemen, kortxete maiera. Maximo eta minimo erlatiboak. Bueno, puntu bat da maximo erlatibo bat, bere inguruenen artean altuena delako, eta minimoa bajuena delako. Normalean, tontor itxura daukenak dira maximo erlatibo argiak, hemen daukagu bat, hau da, x bat danian altuera irudenez, bat iru puntua bai da maximo erlatibo bat, baina, hause puntua ere bada altuena inguruan. Beraz, lau bat puntua ere maximo erlatiboa da. Minimo erlatiboak, ba, hemen daukagu, arana moduan, iru puntuan, iru minus bat puntua, baina, hemengo puntan ere, badago beste puntu bat, ingurukoen artean dana bajuena, hau da, minus lau zero. Beraz ditugu, bi maximo erlatibo eta bi minimo erlatibo. Ta, noiz da gorakorra eta noiz berakorra. Bueno, fíjate magan hemen daukaguz, bat, bi, iru adar. Lehenengo adar osoa da gorakorra. Gogoratu, gorakortasunean eta berakortasunean parentesiak ipini behar direla beti. Beraz daukagu, minus lau, minus bi, gorakorra. Bil. Ez da, minus lau infinito. Ez da infinito nuz junbera. Da, minus lau bi, xaren balioak dira hemen amarkatu behar ditugunak. Gero, minus bitik zerora, berakorra da. Vale? Minus bitik zerora. Gorakorra izango da, zerotik batera, zati hau. Vale? Zerotik batera, eta beste zati bat, irutik laura. Vale? Hau da, geratzen dira, gorakorrak ametikona, ametikona, eta ametikona. Vale? Eta berakorra izango da, ametikona, hau da, minus bitik zerora, eta batetik irura. Vale? Bagaten dan hau. Beraz, minus lau, minus bi, bil, zero, bat, bil, iru lau, edo, berakorra, minus bi, zero, bil, bat, iru.